Bueno, lehendabiziko 15 minutotan, gutxi gora bera, 10 minutotan, egingo dugu apurtxo bat bilakaera. Nun geunden hasierak eta gaur egun nun gauden. Bai? Eta gero, bigarrenean, Xavier, nire lankideak, bai? Berak azalduko du apurtxo bat POPBL hori, proiektuetan oinarrituteko metodologia, nola aplikatu dugun irakasle ikasketetan. Bai? Ekarri dugun adibidea dago aplikatuta irakasle ikasketetan, bai? Eta hor, ja, lehendabiziko promozioa bukatu egin duelako. Momentuz, ari garebe bai, hasieran diseinatzen, ze fakultatean daukugu beste titulazioa, da, informazio eta komunikazioa, eta ari gare bebai diseinua egiten horren ere implementazioa itzeko. Baina, hau, hain zuzen, dago aplikatuta irakasle ikasketetara. Hor daukogu espezialitate ezberdinak, daukogu aurrezkuntza, heziketa fisikoa, atzerriko hizkuntza, eta baita ere aurrezkuntza esan dut, eta hezkuntza berezia, bai? Bueno, a ver. Bueno, zenolako pausoak eman ditugu hasieratik, gu proiektuan, Nestorrek esan dau ere, berrikuntzaren proiektua mende berri da, eta hasi ginen 2000 urtean. Eta lehendabiziko 3 urtetan, gure kasuan, egon ginen MU mailan diseinu eta planifikazioa egiten. Gero, ingenieroak, Nestorrek esan duen moduan, 2000 eta 2002 urtean hasi ziren, eta gure kasuan urrengoko urtean, bukara motelagoak, asko, hausnarketa asko, eztabaida asko, eta horregaitik, ez? Eta hor agertzen dira guk handik ona eman ditugun pausoak, ez? Hortan, lehendabiziko rektangulo horretan, daukozue, ikasgietan oinarritutako kurrikulomatik disiplinarteko kurrikulumara. Bai, nora bide hori, bide hori egin dugu. Gu hasieran 2000 urtetan geneukan kurrikuluma antolatuta ikasgaika eta ikasgaika era soltean, isolatuak. Eta gaur egun egin duguna da kurrikulumen banatu egin dugu ikasgai guztiak 4 esparrutan. Gure kasuan, beti ere lotuta gure profilarekin, eta hortan daukogu, adibidez, esparru garrantzitsu bat da eskola eta gizarte. Zenolako eskola nahi dugun, zenolako gizarte motarako. Eta hor dauz multzokatuta, galdera horri erantzuten dioten ikasgaiak. Beste multzo garrantzitsu bat da psikologia. Personak eta neskamutiak guztiak nola ikasten dugun. Eta beste esparru garrantzitsu bat da pedagogia, eta 4. da informazio eta komunikazioa, 5. da bizitza unibertsitarioa. Horrek esan nahi du, lehen geneukala kurrikuluma ikasgaika erasoltean antolatuta, egun daukogu 5 esparru potenteak. Hortan, guztiok, esaten dut irakasleok, guztiok daukogu ja ikuspegi kurrikulumaren ikuspegi globala. Beti ere abiatuta profilatik. 2. pausoa, ezagutza konzeptualetik oinarritutako kurrikulum batetik, arazoetan oinarritutako kurrikuluma batera. Lehen irakasle bakoitzak egiten zuena, antolatu konzeptu garrantzitsuenak, eta horiek erabiltzen zituen, hain zuzen, transmititzeko, erakusteko. Egun, egin duguna da, sortu modulo, disiplinarteko moduloak, eta horiek horren ikaste prozesua bideratzeko sortu ditugu arazoak, kasuak eta proiektuak, bilakaera batekin lehen ikusiko duzuen moduen. Beraz, gure kurrikulumeko ardatza da arazo bada, eta lehen ziren ikasgaiak. 3. pausoa, ezagutza teorikoen garapenan oinarritutako kurrikulumo batetik, kompetentzien garapenan oinarritutako kurrikulumo batera joan gara. Lehen ziren, konzeptu garrantzitsuenak, ikasgaekin lotutakoak, egun daukogu lehen aipatu ditut 5 esparru garrantzitsu horiek, hor lantzen ditugunak dira kompetentzia, bai espezifikoak eta bai zeharkakoak. Zeharkakoak, badakizue unibertsitate osoan, konpartitzen ditugu, eta ez dut aipatuko berriro, zen Nestorrek dagoeneko aipatu ditut batzuk.
Gero, urrengoko pausoa, memorizazioan eta aplikazioan oinarritutako kurrikuluma batetik, kompetentzia orokorrean garapenean oinarritutako kurrikuluma batera. Mugitu gare. Lehen, gehien bat zan, lehen esan dudan moduan, irakaslea prestatzen zuen, konzeptu garrantzitsuenak, horiek azaldu, ondoren ariketak egin, aplikatzeko, eta ondoren azterketa bat. Egun, bertatzen dena da, sortu dugu kontestu horiek, lehen esan dut, abia puntua dela arazo bat, ero kasu bat, eta hortan, ikasleak egiten dutena da, teoria jotzen dute, bakarrik egoera hori, darekaten arazo hori aurre itzeko. Beraz, ikasten dute testu inguru baten, eta hortan irakaste prozesu hori da askoz esanguratsoago, ulertzen dute, Nestorrek aipatu duen moduan, eta Alborrek Torbenek aipatu duen moduan, ulertzen dute, eta ulertzen dutelako kapasa dira, ondoren eurak, transferitzeko hori euren beste testuinguruetara eta are gehiago sortzeko soluzio bide berriak. Beraz, oso bestelakoa da. Gero, beste pauso bat, da transmisioan oinarritutako prozesu batetik, ikaslearen ikasketan oinarritutako prozesu batera, lehen ondoren ikusiko duzue, hau, asko zobeto, ze aurkeztu behar dugu metodologiaren bilakaera, nola ikasten duten. Eta urrengokoa da, bakarkako lanean, lanean oinarritutako prozesu batetik, lantaldean oinarritutako prozesu batera. Zeon ja, ikasleak zein irakasleak talde txikitan aritzen dira. Bien, eta hori esan da, hor ikusiko duzue apurtxo bat, zenolako nola ze metodologiak aukeratu ditugu, hain zuzen nahi dugun perfil hori lortzeko, eta zergatiak. Hortan, eben Torbenen tresneria honekin, lehendabiziko hor ikusten duzue, era horizontalean, abian jarri ditugun metodologiak. Lehenengo mailan, arazoen ebazpena, arazoen oinarritutako metodologia, bigarren mailan kasuak zartzen ditugu, kasuetan oinarritutako metodologia, eta hirugarren mailan proiektuetan oinarritutako metodologia. Eta hemen, zutabe honetan, daukozue irizpideak, zenolako irizpideak jarraitu ditugu guk, jartzeko bereziki lehenengo mailan AOI, esaten dugu, bigarren maila kasuak eta hirugarren maila proiektuetan. Dakizuen moduan, irakasle ikasketen iraupena da 3 urtetakoa. Beraz, hemen daukozue irizpideak. Kontutan esan dugu helburua. Zer da metodologia bakoitzak ikasleengandik eskatzen duena. Eta hortan, arazoen ebazpenea horretan, zer gertatzen da? Eskatzen dieguna ikasleari da egoera ulertzea, eta arazoa identifikatzea eta interpretatzea. Berriz, kasua, askoz konplexua da, eta kasuan bigarren mailan egin behar dutena da konponbidea ezarri, ero egoerak definitzeko alternatibak bilatu. Horrek eskatzen du, kognitiboki, beste gaitasuna kontutan izanik, askoz anitzago izan behar dira gaitasun horiek. Eta hirugarren mailan, jazten direla proiektuekin, hortan hor ikasleak konponbideak asmatu eta egoerak oso konplexuak izanik. Hortan hor bilakaera badao. Bigarren adierazlea da gaitasunen garapena. Zenolako metodologia bakoitzak suspertzen dituen gaitasun mota batzuk. Eta hortan, lehendabiziko horretan, adibidez, arazoetan oinarritu metodologian oso oinarrizko trebetasunak lantzen dira. Gehien dauz lotuta informazioaren bilaketarekin eta informazioa kudeaketarekin eta bereziki ikastearekin. Gero, bigarrenean adibidez behar dira beste gaitasun batzuk eta gehiago lotuta adibidez behaketarekin, analiziarekin, eta hirugarrenean zer esanek ze proiektua da askoz konplexua da. Hortan behar dira gaitasun mota ezberdinak. Gero, hirugarren adierazlea da kudeaketa beharreko informazioa. Hori bebai oso garrantzitsua da. Lehendabizikoan adibidez,
kudeatu egin behar duten informazioa oso mugatua da. Daukate dokumentazioa eta daukate beste input iturri ezberdinak, baina hala eta guztire mugatua da. Baina kasuen egoera horretan manejatzen dute askoz informazio gehiago, bai? Input iturriak anitzagoa dira, eta horrek dauka zaitasun bat. Eta proiektuaren kasuan, bai, askoz iturri ezberdinak gehiago erabiltzen dituzte. Ze hor egiten dute datu jasoketa, elkarrizketak, eta askoz konplexua da. Laugarren adierazlea da denporaren kudeaketa. Denporaren kudeaketa batzuetan, guretzat igual, ez da hain garrantzitsua, baina da oso garrantzitsua. Ze sistema tradizional batean denpora bera instituzioak kudeatzen du. Hortan, ikaslea joaten dira, 8etan daukate ikasgai bat, 9etan daukate beste bat, 10etan daukate bat, hortan erakundea bera kudeatzen du denpora. Ikasleak ez dauka premia denpora kudeatzeko. Berriz sistema honetan, bera kudeatu egin behar du denpora, baina hala eta guztiz ere, nola AOI hori da oso sistematikoa, hortan, kudeatzeko denpora mugatua da. Bigarrenean, kasuen iraupena luziago dalako, hortan, denpora gehiago gestionatu egin behar dute. Eta proiektuan are gehiago. Zegoten 6 hilabete, 7 hilabete gure kasuan proiektu batekin. Eta gero, prozeso guzti honetan, irakaslean egitekoa bebai ezberdina da. Eta irakasleak hartzen ditu rola ezberdinak. Eta ja, honekin... Bai. Eta orain ja, Xabierren eskutik ja, adibide konkreto. Bueno, keixo, egunon, Bueno, ni saiatuko naiz orain arte aipatutako teorizazio guztiak kontuan hartuta eta zuek ikasle bikainak zaretela eta jadanik PBL-aren gaineko filosofia guztiz barneratuta duzuela, guazen ikustera adibide posibleak, ezta? Nola implementatzen du guzti hau egunerokotasunean, ezta? Eta agian hasi beharko nitzateke komentatzen, behar bada hemen badaukagula testigo oso ona eta mai honetan dagoen ikasle ohi bat, guzti hau sufritu duena eta behar bada gero galderak berari zuzendu mesedez. Bien, hemen duzue lehen abiziko diapositiba honetan dakozue laburtuta bizka kontestua bera, ezta? Eta prozesua. Nola ulertu dugun guk POPBL deritzan hori, 3. mailako ikasketetan. Pilik aipatu du magisteritzan 3 urteko karrera badala, eta orduan badaukagu sekuenzializatuta lehenengo mailatik 3. mailara, metodologi desberdinen arabera horrelako bilakaera bat, ezta? Hemen kokatzen gara 3. mailan, eta 3. mailan dauden ikasle guztiak, espezialidade guztietako ikasleak, gutxi gora bera 100 ikasle. Eta tartian espezialidade bakoitzeko tutore desberdinak. Orduan atzekaldian dago talde lan potente bat, bai ikasleen aldetik eta baita irakasleen aldetik ere. Gu euren ordezkaria gara, ezta? Funtsean prozesuak 3 momentu nagusi ditu, ezta? Praktiketara joan aurretik, praktika bitartean eta praktikaren ondoren. Gure ikasleak 3 urtetan 2 praktika egiten dute. 2. mailan batzuk eta 3. mailan 2. praktikaldia. 2 hilabeteko iraupena du. Orduan guk POPBL hori hemen aurkezten ari garena, ze beste POPBL batzuk ere egiten ari gara, zentratzen dugu praktikan, ezta? Praktika sasoi aldi horretan izango duten esperientzia horretan. Hor erdian agertzen zaigun zutabe horretan. Orduan prozesua funtsean orain arte aipatutako zerak dira, ezta? Egoera problematiko batetik hasten gara eta bukatzen dugu proiektuaren aurkezpen eta defentsa batekin. Funtsean hori izango zen. Praktiketara joan aurretik, egiten prozesuan ematen ditugun urratz nagusiak hor agertzen dira, ezta? Arazoen analizia eta proiektuaren lehen zehaztapen hori gainetik egiten dugu. 2. fasea ja da praktikaldia eta hor 2 hilabetetan zehar euren ikastetxeetan egiten dituzten praktika horietan
batez egiten dutena da ikertu eta praktikaren analisi hori planteatu, eta gero hirugarren fasea, behar bada pisutsuena edo, praktikak bukatu ondoren jarraitzen dugun prozesua. Esan praktikak normalian Euskal Autonomia Erkidegoko ikastetxe arautuetan egiten dituztela, maila desberdinetan, eta batzuk hasi dira Ego Amerikara joaten edo Britania handia mebaita, edo inkluso estatu mailan egiten dituzte batzuk. Baina funtsean Euskal Autonomia Erkidegoan. Bien, irakutziko zuet oso azkar nola planifikatzen dugun guzti hau, ez da faseka, badakit ez dela oso didaktiko, hemen aurrekaldean duzuen transparentzi hori, baina da pixkat ikusteko eurakin egiten dugun planifikazioa, ez da? Hemen duzue, irailean hasi eta ekainean bukatuko dugun prozesua bera, guk nola aurrikusten dugun eta eurakin ze puntuta negoziatzen dugun. Ikusiko duzu hemen badauzela negoziazio momentu batzuk, ez da? Bien, azten gara pixkat proiektuaren aurkezpenekin, badauzkagu hor zeratuta, planifikatuta baita tutoreekin izango dituzten bilera desberdinak, eta horbe zenbait momentutan badauzkagu adierazita zeintzuk dien erabiliko ditugun tresnak, gero azalduko ditudanak, eta zeintzuk diran emango dizkiegun laguntzak. Ze hori be importantea da. Funtsean hemen aipatu den bezala, prozesua bera da, arazo batetik abiatuta, edo bezan da, egoera batetik abiatuta, proiektu horri aurre egitea, ezta? Baina tartian jakina badauz ematen dizkiegun laguntzak eta ematen diegun formazioa ere, ezta? Bale? Gero sartuko gara pixkat detailetan, hemen agertzen diren zenbait tresnetan. Baina funtsean hor dauzkatzue tutoren bilerak, informazio iturriak eta tresnak identifikatzeko ze momentutan ikusten dugun zerbait eskatzea, proiektuaren planifikazioan noiz eskatzen diogun benetan ja markatuta izatea, proiektuaren katalogoak eta proiektuaren zehaztapenak eta ikaste xedeak gero azalduko ditu danak noiz eskatzen dizkiegun, ezta? Bien, hau izango zen praktiketara joan aurretik, praktika bitartean, urtarrila, otsaila bitartean hor dauz ikastetxeetan, horbe badauzkagu hainbat bilera eurekin egiten ditugunak, eta bilera bakoitzean hainbat eduki dauzkagu, ezta? Eta praktikak bukatu ondoren, ikusten duzue, martxotik ekainera, ematen ditugun urratsak eta erabiltzen ditugun tresnen zehaztapenak agertuko ziren hemen. Eskat, gehiago zehaztuz, ez dut esan normalean guk proiektu hau taldeka egiten dugula, gehienez 3 ikasle integratzen dira talde horietan, eta abia puntua da hemen plantatu duten arazoen katalogo bat, ezta? Gero ikusiko dugu gure prozesuaren zailtasunetariko bat hemen kokatzen dela. Guk ematen diegu prozesuaren hasieran horrelako arazo katalogo ireki bat. Ematen dizkiegu pistak, ikastetxetan aurkituko dituzten hainbat arazo edo egoera korapilotsuen gaineko informazio oso laburra. Ekarri dizuetona adibidetxo bat, ezta? Zat baterako, hezkuntza fisikoekin lantzen dugun. Hau izango zen arazo hipotetiko bat, abia puntua, ezta? Duela urte batzuk, heziketa fisikoan ikasleen gaitasun fisikoak baloratu eta bertan lortutako emaitza ezberdinak erabiltzen ziren azken kalifikazioa estimatzeko. Berez, kirolaria zenak, trebea, korrikalaria, alegin handiegirik gabe nota ona atera zezakeen. Fizikoki ainona esena galdiz, nahiz eta behin eta berriz alegin du, nota eskasa eramaten zuen sarri. Urteak pasala, kontrako puntura iritzi garela dirudi. Heziketa fisikoan jarrerak baloratzen dira soilik eta ikaste prozesuen emaitzak ez dira kontuan hartzen. Hau izango zen, hasierako egoera bat. Arazoen katalogo horretan agertuko zen bigarren arazoa, ezta? Eta ematen dizkiegu pautak bebaita eurak, badute 2 urteko esperientzia, egoera problematikoiek arazoen katalogo horretan integratu izateko. Eta hemen dago beste ikuspegia. Arazo horretatik eskatzen diegu posible zaizkigu hainbat proiektu definitzea, ezta? Zuek joan irudikatzen ze proiektu mota onleizken lotuta arazo horrekin. Hori da abia puntua, ezta?
Beste tresna bat, importantea eta asko kostatu zaiguna zehaztea eta ikasleei eta ikasleekin batera erabiltzeko planteatzen duguna. Baina guretako funtseskoa azken ebaluazio hori egiteko, ezta? Erramintetariko bat, hau da, ikaste kontratua. Ikusten duzue, hor abiatzen garela eta hemen dago pixka laburtuta kontratu horren izaera zen izan daiteken, baina talde bakoitzak izan beharko du ikaste kontratu hau. Eta hemen ikusten duzue, batetik, ze taldekide, ze arazotik abiatzen diren, proiektuaren definizioa zein den, eta hemen dago gakoa, ezta? Ze ikaste xede nahi duten lortu proiektu horrekin. Eta hor, erabili dugu, hemen ja, aipatu den Blumen taxonomi horretatik oinarritutako zere bat, ezta? Gida bat. Esaten diogu, zuek markatu behar dituzuen helburu horietan, jakin batetik ezagutza bera demostratu egin behar duzuela. Hori izango zen lehen da biziko maila, ezta? Jakin baita hori ulertu egin behar duzuela, eta horretarako helburu batzu jarri beharko dituzuela. Zehaztu baita aplikazio mailan zer nahi duzuen lortu. Bai? Aplikazio mailara heldu ezkero, printzipioz ikusten dugu proiektu on bat urten lekela, ezta? Baina eskatzen diegu haratago joatia, ezta? Eta horra gertzen dira beste mailaketa horiek. Gai izan beharko zarete egiten duzuen hori aztertzeko, analizatzeko, bai? Hori izango zen laugarren pausua. Gai izan behar zarete baita egin duzuen hori ahalik eta hoberen generalizatzeko, beste kontestu batzutara ere, eta hori izango zen bizkat sintesi gaitasun hori, eta gai izan beharko zarete prozesu guztia ebaluatzeko. Hau da, berriro hasiko bazinen, zer aldatuko zeben. Orduan, hau eurak zehaztu behar dute tutorearen laguntzarekin prozesuan zehar. Eta behin eta berriro, proiektu definitiboa lortu arte, errebisatzen dugun tresna bada. Eta horrekiko eskatzen diogu azkenik markatzea zeintzuk dian ikaste xedeekiko jartzen dituzten konpromesuak. Bizkat jarreretara eta hurbiltzeko. Hala ere, jarrerak eta bizkat taldearen dinamika bera baloratzeko erabiltzen dugu beste tresna hau. Eta da, hain zuzen lan kontratua. Ikaste kontratua eta lan kontratua. Hemen, edo tresna honen bitartez lortu nahi duguna da, gurekin egongo ez diren momentu edo prozesuaren momentu horietan, euren artean konpromisu maila batera heltzea, ezta? Talde mailan eta taldea tutorearekiko izango duten harremanen testu inguru horretan, ezta? Orduan, ikusten duzu, oso tresna sinplea da, eskatzen diegu eurak markatzea zeintzuk dian euren buruari jartzen dizkioten konpromisoak, eta gero goazen ikustera, baloratzerako orduan zer nolako evidentziak aurkezten duten, benetan horrai hau diren edo ez, nolabait neurtzeko, ezta? Euren evidentziak. Gu gure aldetik ere gauza bera egiten dugu, ezta? Zeintzuk dian tutorearen erantzunkizunak taldearekiko. Eta hor sartzen gara ez bakarrik esperto gisa, baizik, tutore gisa, nola funtzionatuko dugun zehaztuz eta gero baloratuz. 5 minutu, ondo nabil. Bien, azkenik ebaluazioari dagokionez, hor ikusten duzu zeintzuk dian ditugun esparruak, ezta? Dimentsio desberdinak eta zeintzuk dian erabiltzen ditugun irizpideak. Orduan, momentuz dauzkagun irizpideak hauek dira. Etengabeko hobekuntzan oinarritutako prozesu bat izanez, hau ere, hankaz gora jartzen ari gara momentu honetan ere. Ez da, baina printzipioz, lau elementu horiek izango zian. Batetik, eurak egiten duten txostena, bestaldetik, eurak izango duten prozesuaren amaieran izango duten aurkezpena eta proiektuaren defentsa bera, ikaste kontratua bera, eta ikastetxeetan duten tutoren txosten hori ere. Gu bidaltzen diegu, tutore guztiei horrelako kuestionario bat, eta hor bertan analizatzen dute bai kuantitatiboki, zein kualitatiboki, ikasle horren jarduera, ezta? Bien, ez naiz sartuko irizpidetan, baina ikusten duzue, bakoitza zehaztuta dauzkagula hainbat irizpide. Eta amaitzeko, hausnarketarako elementu batzuk, ezta? Nik uste dut hirurak arte egoteko moduan egongo ginela, hainbat gauza komentatzen, baina hona ekarri ditugu, guretako behar bada
interesgarrienak izan daitezken zerak, ezta? Bizkat nola guztiok, ja, gaur egun, ez dakit modaz edo benetan horretaz sinisten dugulako kompetentzietaz hitz egiten ari gara, gu Mendeberri proiektu horretan aipatu bezala badauzkagu hainbat kompetentzi definituta 3 kursotan landu beharrekoak. Momentu honetan eztabaidatzen ari gara, ia benetan ondo sistematizatuta ditugun, baina funtsean badakigu metodologiak berak eskaintzen dituela zenbait eszenatoki eta zenbait momentu benetan kompetentzi horiek lantzeko. Ez da gauza bada nola neurtzen ditugun guzti horiek. Ordean, guk POPBL prozesu horretan 3. mailan kokatuta esaten dugu, bueno, ikusten dugu erreforzatzen direla lehenengo mailan eta 2. mailan lantzen ditugun 2 kompetentzi horiek, ikaste hori eta komunikazio eraginkorrarekin zerikusi duten kontuak. Baina gainera pentsatzen dugu prozesuak berak egiten diola horrelako aporte oso aberatza beste aipatzen ditugun beste kompetentzi horiei, ezta? Ikuspegi global hori izaten eta baita arazoei nolabait ebazpenak edo irtenbideak bilatzen, ezta? Eta batez be destakatu nahi duguna, eta hori da gure erretoetariko bat, eta Torbenek lehen aipatu daude baita, etengabeko irakaskuntza hori eskolatik ere aterata garbi daukagu gure helburu nagusietariko bat izan beharko zala gure ikasleen autonomia maila nolabait bermatzea, ezta? Edo bentsat bide hortatik jotea. Orduan, usten dugu prozesu horiek gaitasun kompetentzi horri egiten diola mesede, eta pentsatzen dugu batez be eurak prozesu osoan zehar etengabe planifikazio lan batean ari direlako. Eura jartzen konpromisoak, eura jartzen helburuak, eta gurekin etengabe helburu eta konpromiso horiek adosten. Segia esan negoziazio luze bat urteten da, ezta? Bien, eta hobetu beharreko eremuak, jakina dana perfecto ez dalako, gure reto nagusietariko bat da, ia ber disiplina artekotasun elementu horiek benetan ziurtatzen ditugun, ezta? Egia esan planteatzen dugun bezala, ez dauz ikasgai konkretu batzuk sartuta prozesu horren barruan, baizik praktikaldia da benetan prozesu horren barruan ardatza dena, ezta? Eta praktikaldia berez ez da horrelako ezagutza teoriko konkreturik. Beraz, 3 urtetan karreran zehar jaso duten disiplina desberdinetako edo moduluetatik jasotako informazio guzti hori da nolabait hemen aplikatu behar dutena. Eta neurri batean ziurtatzen dugu, gertaketan da proiektu batzutan behar bada ikuspegi disiplinar hori ez dugu lortzen, ezta? Bien, 2. puntua eta gure zailtasunetariko bada benetan ikastetxetan lortzea proiektu errealak eta dimentsionatuta ikasleen gaitasun maila horretara eta baita prozesua bukatzeko duten denbora horretara mugatuta. Bai? Orduan hemen asko betu behar dugu, ezta? Eta, bueno, egia esan prozesuan, eta hemen askotan aipatu da, gure rolaren aldaketa horretan, ni ziur nago hemen galdetegi askar bat eginda, guztio sentitzen gara gehiago gure gaian espertoak tutoreak baino, ezta? Egiten ditugu ahaleginak, taldeak kudeatzeko, taldearen aspektu ez kognitiboiak eta bizkat afektiboietara hurbiltzeko ahaleginak egiten ditugu guztiak, baina hor daukago izugarrizko erronka, ezta? Guztiok alde hortatik formatzea, ezta? Taldeak ondo kudeatzeko eta taldetan sortzen diren gorabehera horiei erantzun bat emateko, ezta? Eta, bueno, nik uste dut guk egiten ari gara formazioa eta saiatzen gara hor ere zeratzen, baina uste dut bide handia dugula. Bueno, eta honekin bukatzen dugu. Esan beharrekoak. Eskerrik asko.